Etxerateko kideen bisita dugu aste honetan Europako Parlamentuan eta hemen gurekin Bruselasen Europako Parlamentuak duen egoitzaren bihotzean Itziar eta Urtzi ditugu. Beraiek azalduko digute zertara etorri diren Europako Parlamentura eta zein den bisitaren balorazioa. Itziar, nahi duzunean. Bueno, esan behar dugu Etxeraten 11 senide etorri garela Etxerate ordezkatzen, 455 preson izenean, eta argi eta garbi gu etorri gara alde batetik gure testigantza ekartzea, nolapait oso argi dagoena dela dispertsioaren, 26 urtetan dagoen dispertsio hau asaltzea, dispertsioak sortzen duen giza eskubide urraketa guzti horiek, eta alde batetikan bai asaltzea, ongi esan duan bezala, gu garelako testigantza zuzena emateko aukera dugulako senide garen enean, nahi dugu bai barrukoen, baino baita ere senideon egoera dispertsioa sortzen duen giza eskubide urraketa guzti horiek adieraztea ba Europako jende desberdinen aurrean. Eta baita ere nolapait saltzea dispertsio horrek sortzen duenetik abiatuta bukatu behar dela dispertsio horrekin eta dispertsio hori amaitzeko baita ere eskatzea nolapait laguntza hori, ez? Europari, Europan oinarritutako legedian izan da bai estatua, bai onun onartutako giza eskubideen urraketan inguruan eta bai dispertsioan horren inguruan laguntza eta zer egiterik dagoen hori. Eta bestaldetik baita ere sufrimenduaren errekonozimendu hori bila edo behimengoz onartu behar den edo behintzait errekonozitu behar den min hori ere azaldu eta hori lortzeares etorri gara. Urtzi, helburu horiekin makina bat bilera eta harreman izan dituzue, zein da Etxeraten balorazioa? Bueno, gaur egiten dugun balorazioa egia esan oso positiboa da. Alde batetik esan, iritsi ginen egunean bertan Flandeseko parlamentuak era ofizial batean jaso gintuela, senide guztieri, eta bertan ere, ba, Itziarrek ondo esan duen bezala, bai dispertsioak eragiten duen sufrimendu guzti hori, eta giza eskubide urraketa guzti hori mahai gainean jarri genituela, eta baita hemen parlamentuan, Europako parlamentuan ere, ba, 25 bileratik gora eduki ditugula, bai esatekoa dela, ba, azken finean, ezkerretik hasita eskubira bitarteko ba, talde politiko ia guztiekin elkartzeko aukera izan du degula, horre eskerrak eman ere ba, jaso gaituzten guztieri. Eta egia esan horre jaso deguna, egia oso positibotzat hartzen dugu, denak hartu egin gaituzte, entzun egin gaituzte, eta harridura handiz hartu dute, ez? Gu kontatzen genien hori lehenengo pertsonan, ba, nola gaur egun, 21. Mendeko Europa honetan, oraindikan ere ba, horrelako urraketak eta giza eskubide urraketak egotea almentzen duen. Baina nahiko nukela ere aipamen berezi bat egin, ba, justo gaur goizean ezker aldeko taldean egondu garela bilera handi horretan, parlamentari ugari egoten diren bilera horretan, hor tartetxo bat egin digutela, guk esan beharrekoa entzuteko, eta egia esan horre jaso ditugun elkartasun keinuak eta bota diren ba, bueno, egin zintezkeen gauz batzuek eta egia esan oso onkigarria izan du da eta hortik senide guztiak ia malkotan atera gerala. Eta bueno, gutxienez ikustea ba, Europan onartzen dela, sufrimendu hori hau ikusten dela eta honekin bukatzeko beharra ere transmititu digutela hemengo parlamentariek, eta bueno, badakigu hau lehenengo pauso badala, eta hemendikan aurrera harreman ba, hauek mantendu egin behar ditugula, ba, benetan zerbait lortu nahi badalima dugu Europatikan, ez? Baina oso harro eta oso gustora ateratzen gara hemendikan. Ederki, Urtzi, Itziar, mila esker hemen gurekin egotegatik, gure partetik lanean jarraituko dugu buru belarri, ba, eskubide horiek babesten, defendatzen eta horien alde borrokatzen eskerrik asko.